Hasi da 70. Donostiako zinemaldia eta hasi baino lehen ere jakina zen ze bi artistak hartuko zuten Donostia saria. Juliet Binoche aktore frantsesari emango diote horietako bat eta ura da gainera aurtengo zinemaldiaren irudia. Bigarrena berriz David Cronenberg zuzendari eta gidoilari kanadarrak jasoko du, beraz bi izen horiek dira oraingoz argitara atera direnak. Mikel Gurrearen izena ere fokupean da, izan ere zuzendari Donostiar horren Zuro filma Urrezko Maskorra irabazteko lehiatuko da aurten, eta hain zuzen sail ofizialean arituko den euskal ekoizpen bakarra da arena. 70. aldia du zinemaldiak eta badirudi efemerideak interesa piztu duela ikusleengan. Datuek baieztatzen dute hori. Izan ere, 23.360 sarrera saldu ziren lehiatilak zabaldu zituzten egunean. Gaur ordea lehiatilak ez, gaur ateak ireki ditu zinemaldiak eta jendez bete da kursal ingurua. Zabaldu beraz alfombra gorriak eta piztu proiektoreak. Irailaren 24 arte ez baita fokurik itzaliko Donostia. Eskerrik asko eta agur.